Journal, Nottingham, Wassen. Vale, oso ondo. Vale, ongi etorriak izan zaitezte denboraldi honetara. Eta luzamendutan aritu gabe, gure gonbidatu Unai, aurkeztuko dugu, zer moduz Unai, zerk ekarri zaitu rolariakeko denboraldi honetara? Ni rojoko zalea beti izan naiz, baina ez eta aukerek jolasteko, eta ikusi eta aukera eta hartu indet. Ederki gizon, plaza polit bat gertatuko delako irudimena daukat. Guazen bidaiatzera zineman Katixa Agirrek egin duen bezala, bere azken eleberrian zineko aretoan gaude, eta guazen Sherbudeko basoan murgiltzera. Basoan, errepideak baino bideak, idien, zaldunen zaldien behorren apatxek mantentzen dituzte, garbi. Eta artean, untxi edo urtsintxaren batek zeharkatzen dituzte, baserritarrez landa. Nottinghamgo konderrian, biztanleak pozik bizi dira, eta beren fruituak jasotzen dituzte, Sherbudeko basotik. Erregea urrun dago, bioz lehoia urrun, kontinentean, edo Jerusalemen auskalo, eta bitartean utzi du, tenente bat, sherifa, polizia lanak, zerga bilketa, eta ordena mantentzeko. Baina sherifaren egoa ikaragarria da. Eta erregeak eman dion boterea erabiltzen du, inolako eragozpenik gabe. Eta aspaldi ari zaizkio iristen bardo baten baziladak, adar jotzeak, bale? Alan O'Dale dugu. Eta Alan O'Dale sagardorik onena ematen duten taberna batean dago, bere bertsoak kantatzen, eta eguerdian trago bat freskatzeko borondate hutsez datozen belarriak eta herritarren gogoa leuntzera eta bihotzak alaitzera. Baina ederki ari da ematen. Badakizu sherifa eskulaburra dela eta bere negozioetarako erabiltzen dituela bere ahalmen guztiak. Eta jotzen ari da. Eta petraldu da sherifa eta bidali ditu bere apopilloak. Eta hementxe gaude. Sherbudeko baso alboko herrixka batean. Aroztegia, taberna, ostatua, hortxe ditugu Mildred, hortxe dugu Alan, hortxe ditugu parrokian opare bat, apaiztar bat, apaiz bat, Fray Artuk, Aixak, judutar, maiegulari, baina herriko lagun. Zeintzuk dira horiek? Nor da Mildred? Esan guzu zerbait Mildredi buruz, zerbitzariari buruz. Neska jatorra eta neska zarra dago haindik. Ezkongabea, ederki. Ta bere zein da bere ezaugarri adierazgarriena? Unai, Mildredena. Ezaugarri adierazgarriena? Bularro paroa, xerlo horiak. Aizu, negozioa da. Eta norberak duena etekin atera gartzaio. Alan O'Dalek bertsoak eskaintzen dizkio. Eta horrek, tragoak ere merezi dizkio. Bale, badugu hor Simon, Shylock. Isak, zer eitu indu judutar batek herri xume honetan?
bere mezue zabaltzea etorri da. Vale. Negozioak, Horretik dabil. maileguren bat kobratzera, Shylokek bezala. Pelikulan. Bai. Bai, izan daiteke, bere sinagoga eta bere auzoa gehiago Nottingham hirian dago, ezta? Ederki. Bueno, gauza da, eszena honetan bete-betean harrapatuko duela Aishak. Gertatuko denaren erdian, alegia. Eta niri oso asko gustatzen zait, alabeharrak zer opa digun begiratzea leihotik. Vale? Eta dadoek aginduko dute hemen gertatuko den finean edo erresoluzioan, ez dakit nola esan, korapilloaren askapen honetan. Eta telebista edo pelikula baten filmean begiratzera nola, alaxe urreratuko gatzaizkio eszenari, ongi iruditzen bazaizu. Osan da irizezek. Ederki, Vale. Hasiko dira inguratzen Txerifaren lagunak. Ederki. Eta hoiek nik mugituko ditut, ongi iruditzen bazaizu, bale? Ederki. Bale, dengo mugimenduak. Eta honek 8 mugituko ditu. Alanen ahotsa leihoetatik aitu daiteke. Eta ongi argi dakite zein da agindutakoa, zer da agindutakoa. Ederki, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hau, jebo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, vale. 7 eta 8. Hemen geratuko da. Eta hauek, hemen, eta hemen. Hala. Bale? Orain, hurbildu zaizkio, Aishaki. Begira da, berehala jakin dute ez dagoela bere herrian, ezta? Baina paretik kentzen ez bada, ez dute inolako eragozpenik izango kolpekada kokoteko pare bat emateko. Eta hori da egingo dutena, hain zuzen ere. Bale? Bale? Bi hauek erasoko diote. 10. Bale, hor, bale. 10, 19, eta Aishak, zutik dago, bai. Keniru 16. Bi direnez, bale? Alboko zerrendan, bota zu dadoak, zuk botako dituzu dado guztiak, venga, 10-rekoak. 10-rekoak batako ez. Bai. Bi baten kontra. Bi. Bale. Ikusi dugu, Txerifaren gizaseme hauek eta hiriburutik urruti ez dutela inolako begirunerik judutar honengan. Areago pentsatu dute, begira. Hau guztia amaitzen denean, bere poltsikoak ustuko ditugu. Por cierto, hortxe daraman lepoko hori niretzat, esan du Martinek. Orduan jarriko dugu akatuta, vale? Listo! Herritarren txanda. Zer egin dute herritarrek? Bueno, tak atera da, ikusi do. Vale. Isak gaixoa akatu dutela. Bi eliztar, Bueno, eliztar biak ez, bat judutarra, baina ez du esan nahi rabino denik, baina tira.
Zer? Eta hasi zaie, madarikapenak botatzen. Oh. Beste soldadui. Vale. Nola? Eta... Paren tokatu zaio... Walker. Vale. Ederki, ongi, mugitu zure herritar guztiak. Nahi baduzu. Eta gero erasoa. Nik uste dut... Hauek ez dila asko moituko, igual... Sibolt aterako da. Vale. Hemen, kanpokaldeko hauek eskailera dira, ezta? Ez, eskaierak dira, hau da pasarela bat. Osea, hori da mugimendu bat. Bat, Bi, hiru, lau bost. Lau eta bost. Bai. Hemen txe. Vale, Siboldere atera da, eta ikusi do Isaac. vale. Uste dut Mildred barrun gelditxiko dela guaingoz. Vale. Alanek susmo hartu dozio zer gaizki dabilela eta atzekaldetik alde itxe saiatuko da. Vale. Vale. A ber, Alanek 8 mugimendu ditu. Vale, jakina ezin zaitezke mapatik irten, bestela... Ja. Baina bai, ezin duzu mugitu? Bai. Vale. Vale, ojo, leiotik, Ojo. nondik egingo du salto? Bai, leiotik Vale. egingo do saltu noski. Vale, bueno, leioraino da bat, geistea esan dugu salto egitea lau direla. Vale. Bat, gehi lau bost, Bat, baina saltoa denez, Baina? ezin zara gehiago mugitu, hala. eta ikusi behar dugu ea bihurritu duen zerbait, edo besterik gabe zorabiatuta muturreko bat hartu duen, ikusiko dugu. Orduan mugitu, Vale. eta, bueno, bizkarrean gorde du kitarra, eta salto egin du. Ikus dezagun zerretatzen den jauzi horretan. Amarreko ezta? Bai, beti amarrekoa. Beti amarreko. Oh, Bost. aizu, zenbat urte ditu Alanek? Asko ez. Asko ez eta nabari zaio, gihar sendo eta fin horietan, aizu, matxin salto batek nola egin du bera, edo katu batek bezala, eta primeran egin du salto. Baina salto egiten duzunean ezin duzu gehiago aurreratu, txandonetan. Bai, aurrotziko dut. Orduan, arrakastatxoa izan da tirada. Toma. Ados. Simon bitarten finen paren jarriko dut. Vale. Simon, vale, Simonek ere salto. Salto egin du. Claro. Bai, salto indo bai. Vale, orduan, gauza bera. Bota amarrekoa. A ver, Tire. Lau! Honek ere, landa bizitzak lagundu dio. Izan ere, azkarra da, bizkorra. Eta, buruz buru, aurpegira jarri zaio begira. Fini eta fine harrituta. Arraioa. Bale? Salto egiten duzunean, norbaiten gainera edo albora, egin dezakezu eraso, bale? Eraso bat, eraso osagarri bat, bale? Bale. Hor ikusi duzu eta erabaki duzu saltatzea bere gainera, ez? Bale? Bale, oraindik muntz nahi baldin bauzu mugitu, orain da momentua. Bestela ja, ezin duzu mugitu. Venga, moitxiko dut. Honea. Geboren pare. Bale, oso ongi. Segi gozan moitzen. Bale, nahi duzun. Ordenean, urrenkeran, erasoak gertatuko dira. Ados. Simonetik hasiko, Bale. Simonek... Bale. Fini eraso engo dio, ezta? Hori da. Bale. 7 finek gehiago du. Bale, 2.
Baina, aurkitu behar dugu. Ez? 7 Bai. gehi 7, osea, 0 zutabean, 0 eta 4 artekoa. Eta tirada izan da, 2. Bai, bi bat izan da, bai. Bi, bale? Baina ez du, segadarekin egin dio kalte polita, Izan ere, ese estun da, zorabiatuta utzi du. Bale? Toma! Bale? Zaska elegantea jaso du. Jeitsi eta ez dakit, atera du makina zeharka, eta lepoan elegante, askatu dio. Esango nuke zurren bat edo baraiatik ere joan zaiola airean. Utzi du hor seko. Bale, ederki, zer gehiago? Ba... Friarrek eta Siboldek erasoko dute Walker. Bale, aldi berean? Bai, aldi bere. Bale, bardoan. Barkatu, Sibold eta Friartek, ez? Bale, bai. Sibold eskaileretan dago. Bale? Orduan, ez dugu eskuinera mugituko zutabean, erasoaren zutabean. Geratuko da dagoen tokian. Bale? Hartzen delako beti desabantaia. Orduan, bat gora desabantaiarekin gauden tokian. Ados? Ados. Ba, 6 gehi 7, ken 9 tartea, bale? Ba, orduan izango da, 5 9ko zutabea. Oida. Ba, boten duen. 5, a ber... Bost. 5, R bat. Bale, atzera egin du, erasoan. No, ja. A ber, zenatik, bale. Atzera egin dezaket Isaken, bueno, atzera egin behar du, bale? Listo? Oso ongi? Horixe. Listo? Ondo. Eta gelditzen zait... Much. Munch, venga. Munchkin. Abeak ere erasoen dut. Arotza. Gehori. Hemen... Dena borrokan. Aizu, venga. Kendu ditu guanteak, Venga. Zaska. Ukabila utxez. Eskuineko zuzena. Bale. Bale, ba, izu, hemen ez dago negoziorako aukerarik. Isak gaixo akatu duten momentu ikusi ez ez. Venga, pues, egin erasoa. Bateko zutabea. Bale, 0 laukoan. 7. Zazpi. Nada. Ei, Ah, oso giar indartsuak, baina ez du behar beste berotu. Edo akaso falta zaizkio bi sagardo pitxer. Ezta? Erritmo hartzeko. oida. Bale, baitu dugu Berotu bezio. lehenengo asaltoa. Bigarren hasiko da. Baina, Eta Walker hurbilduko zaio berriz aurrera erronkan. Eta Martin biak ala biak hurbilduko zaizkio. Bale? Borrokara. Bale. Finek Finek ezin du ezer egin txanda honetan, amaieran jarriko da zutik. Bale? Ongi, bi eraso ditut aukeran. Martinek eta Walkerrek Fry hartuko dute lepotik. Saiatuko dira bintzat. Bota da doa. 19 eta 7, venga. ba, Hogei, 19koa, bale? Bingo Bat atera. eskuinera delako, bale? Ba, bi atera da. Bale? Bi! Oh! Bai, bi. Bia, badakizu, jolas honetan Esos. tirada txikiak dira nagusi. Bale? Baizu, begira, beren lantza luzeekin, bere ongi ornitutako
gantzatutako pantza horri zulatu dute aldetik aldera. Osea, bi lantzek ustu dute. Eta zerraldo erori da Fray Artuk. Vale? Gemok ikusi du gizatzar bat duela aurrez aurre eta arraioa tokatu zaio herriko harri gogorrena. Baina ezin dio ies egin, edo bai, ies egin diezaioke. Baina bere lagunen aurrean zera agerian geratuko litzateke. Ezin da izan. Ken bat du! Bota dadoa! Ba! Bederatzi, buah! Hola, bai. Hau, bedoble... zaurituta izan da bera. Vale? Listo? Bai, hola. Jakin du ez dela erronka erraza izango. Baina gutxienez badaki entretenituta. Baldin badu, muntx, besteek bere lana egin dezaketena. Hau, fin, zutik jarri da berriz. Vale? Tamaitu da bere txanda. Oso ondo. Ados, ba... Nik zibol... Muituko dut... Pasatu daike Walterren paretik ez da? Ez, etxaia denean ez. Kideen gainetik bai. Claro. Eta ez du beste biderik. Orduan borroka bestek ezaio gelditzen. Bai. Bueno, egin lezake salto bat eskuinera. Osea, ezkerretara barkatu. Bai, tuken gainea. Bai, hori da. Pero venga, ba, salto ingo dugu. Arriskatxu imar dalako gozat. Vale, bueno, hori da bi mugimendu. Hori da. Eta, gehi bi, ukitzen duelako bera ez den beste txai bat. Walker ez den beste txai bat. Osea, ja mugitu dituzu lau. Bai. Eta... Kasik hor geldituko dara. Vale. Ba, ekin. Edo ezingo do pizkatxo bat. Ikusi do bi pertsonako dituztela bere paren, ez toke gogoa hondik borrokako. Vale. Hementxe. Vale. Gero... Igual, Alan gertutuko da, bat, bi, hiru, lau, Simonen gana, ondoa. Eta bik aurrengo diote Fini. Ai, barkatu. Zer aztu dut, epa. Ez, erretiratzen dena, ezin da... Bueno, ez zara erretiratu, egia esan. Hemen esaten du, erretiratzen dena ezin da... Bale, beste etxai baten kuadroan sartu, baina ez zara sartu. Osa, erretiratu zara atzera. Bale? Bai, ongi dago. Hori da. Bai. Bale. Ba, Alan gertutuko da Simonena, eta Fini ere aurre ingo diote, bik batea. Vale. Eta mutxez da muituko. Jo, Alan sartu da norgeiagokan, Hori ustekabea. Vale? Ba, venga, bota dadoak. Nondik hasiko gaiz. Moituko baita ere Mildred pizkatxo bat moitu ingo dut. Kanpora atera da zarata guztiek. Vale, baina, bueno, vale, ados. Leio horrek, leiotik ateratzeak bi mugimendu. Vale, orduan, bat, bi, hiru, lau. Lau mugimendu. Hori da. Vale. Hemen jendek ez ditu atek erabiltzen. Vale, ba, venga. Oso ondo, ba, hasiko ea Simon eta Alan Finen kontra. Vale, biak batera. Vale? Vale? 11, bateko aldea, baina alboko zutabea. Orduan 5-9 zutabean. Oso ondo. Jo. 8. Jo. Vale, ba, ez errez. Saiatu dira, baina fin suspertu da arraioa. Urrengoa. Much. Venga. Kontra. Hori,
ba, 5-9 arteko aldea. Bikoa, ona. Bale? Ba, zauritu du. Eta zauritua dagoenez, ba, orduan, bai, ostea, begiratu behar dut. Baina esango nuke, ja zaurituta baldin badago, oso agerikoa da, baina uste dut hilda, osea... Bai, idea, hildu, ja zaurituta bazaude... Bai. Akabo. Hildu. Toma. Muntxek... Hala, ba gutxigoa. Bere matraie, osea ikusi du bere ukabila matraietan sartuta. Eta nonbait hartu du kokotxetik bera. Eta hautsi egin dio hor atzeko bizkarra aldeko zerbait. Izan ere, bertan erori da zerraldo. Oso ongi? Ez. Bale? Jazta, ez? Ez dago borrokarik? Bale, ba, orduan, 3. ekinaldia. Walker... Ai! Tiki! Joango dira... Ikusi dute... haien kideak ezin izan duela. Herriko... txikiarekin. Eta hor bildu zaizkio. Bale? Bale, hor geratuko da. Kontua, venga. 19 eta 11... 5-9, baina bat eskuinerea, baten kontra direlako. Orduan, venga, bota dado. 10-19. Bi, ona! Ez? Zauritu dute, bale? Ja. Venga. Zaurituta. Sarreski izango da azkenean. Bai. Eta, fin... Ba, bi hauen kontra. Bale, ken 3, osea, ken 5 bateko zutabean, eman. Ez, bueno, kasu honetan barkatu, bati erasotzen dio, ez da biren kontra. Ja, claro. Orduan, Simonen kontra. Izan ere, Alan eraman nahi dute atxilotuta, ez hilik. Bale? Hiltzen badu, eta geratzen baldin bada finekin batera, amaitzen da partida. Bale? Amaituko da partida, barkatu. Bale, barduan, bota dadoa. 4. Lauko zutabean... 4 R bat atzera. Simonek atzera egin behar du. Ezin badu atzera egin... zaurituta geratzen da. Bale? Paretaren kontra zaurituta. Bale? Eta hori izan da dena, nire aldetik. Pasando. Bueno. Erretiratu zaitezke, Eta erretiratuko naiz. Simon, zer dau? Zorabiatuta azkenen edo... Zaurituta bakarrik. Zein, markatu? Simon. Simon, zaurituta, ez dago zorabiatuta, zaurituta. Betxetzen egin izan. Bueno, wargame bat da. Hain zuzen ere estrategian aritzeko jolasa. Ja. Bueno, hemen garrantzitsue Alan danez, Sibolt ere moituko da finen parera. Erke? Hola, irun arten indiez aiakete aurre. Vale. Eta Mildred, ez dakit burruka gertuatu ez,
nahiko neska. Hola. Ez dauke indarra hondik, baino. Bueno, Abantaila baina emateko sikiera. beste batzuen alboan gehitu dezake. Hobeto. Bai. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta 8. Hala, venga. Butxa. Ederki, venga. Noren kontra. Hasiko ea. Finen aurkako borrokan. Venga, Hasiko ea lehen. dale. Ba, denak batera. Venga, lau gehi sei. Venga, 18. Osa, barkatu, 14. Mamalau. Baina, hori, zutabea 14ken 14, baina bat eskuinera, 5 bederatzikoa. Ah, Zazpi. Bale, ba, erretiratuko da. Bale? Bat atzera, venga. Pum. Beste bat. beste bat. Bain tokatzen da Mildred eta Bai. Munch. 13, 10 kontra. Hoi da. Hirukoan, baina bi baten kontra direnez. Osa, bai, ba, eskuineko zutabean. 5 bederatziko. Toma! Ah, ez, 10. 0 da 10. Vale. Erretiratu behar duzue bat atzera. Erasotzaile guztiak. Ba... Mildred atzera. Eta Muntxere. Eta Muntxere bai. Vale, ba, maitu da. 3. txanda. Guazen 4. Dadoek esango dute, batzuk libratuko diren, edo ez. Alan salbatuko den, edo ez. Baina bere odola emanda daude herritar batzuk. Eta bisitariak ere. Bi hauek Muntxen kontra. Ai, ama. Venga, 19 eta 8. Bi baten kontra. Ba. Lau, a ber. A ber, zutabea da 10 ez? Bai. Ja, bai. Dadonek mania dite. Bai. No, maite dadonek. A ber. 19. Vale, non gaude, hemen, 11. Ez, dadoa, gaude 29, bale? Aldea delako 11, bale? Bai. Orduan, 29, eta dadoa izan da 4, ezta? Bai. Bueno, ba, zauritu dute. Baina zauritua dagoenez, ba, hil dute. Jo, tio. Hola ezin da. Bale, fin, Xibolen kontra orain, bota. Vale, bueno. Check. Lau. Lau. Bale, Joe. 10ken 6 lau. 0 laukoan, orduan, lau atera da. Ba, erretiratu behar du hartzaileak, bat eskuinera. Honea? Bai, hor, duen bakarra, bestela zaurituko litzateke. Jazta, bizirik, heldu dio. Listo? Bai, listo. Nere txanda ordu nola? Bai, Apu? dadoak ari zaizkie utxe egiten, Bai, aizu. perritarrei. Oh, Merry Man, lagun atseginen eguna ez da hain atsegina gertatzen ari, arraioa. Jesus. Bueno, ba, Mildredi iesitea tokatuko zaio. Ezin horrengo dia bisoldadu. Orduan, alik eta gurrunen, erabango dut. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta 8. Honea hauetan. Hola, venga. Vale, baina ukitu duzu Martinen Martinen plaza edo tokia, ez? Non zinen? Bai, albotik pasa zara, ez? Hori da bi? Hoi da, bai. Vale, ba, horrek Orduan, bi, lau, osea, lau dira, bere albotik pasatzea. Jesus, bi, lau,
5 eta 6, osala. Hori. Asko mugatu, Bueno, ibili behar izan duzu hor saieska. Bale? Txe. Zer gehiago? Venga, beste saiakera bat. Fine horre itxeko. Venga. Kasko horra naiz eta. Beste atako arte ez. Venga, lauko aldea eta eskuineko zuta behar. Auta gero ez baita zer horretzen ia retira, almenez. 5 bederatziko zuta behar. Venga. Bi. Huele. Ah, Zauritu duzu, jakina? bazan garaie. Hortxe, baina eutxi dio, Hiruen artean. Ez dakit zerekin eman dion alanek, ez diot kiertenik ikusten ez bada mandolinarena, baina tira. Ongi, sardea, eskuarea, sega eta mandolina. Koreli kapitaina, venga. Urrengo txanda. Laugarrena, bale? Osa, laugarrena maitu da. Guazen 5. Ederki. Guazen. Ai, ezin dut ukatu. Baina ez dute ikusi emakume lirainagorik lehenago, gizaseme hauek. Eta odola irakiten jarri zaie. Lehen doakabe bat hil dute. Eta orain, emakume honekin hil ez dakit. Baina bai, Ez politik ez utengo. bidea moztuko diotena, hori bai, iesaldian. Venga, 19 dale. Haundi izateko. Oh, 10, bueno, libratu zitekeen oso bitxe izan da tira dau. Izan ere aukera bakarra zegoen libre geratzeko. Eta hortxe, gutxi esateko. Emakume horrek badu beste aukera bat. Alabeharrak eman dio beste aukera bat. Eta jakindu potroetan eman dio bati, makurtu denean, eta bestea hartu du. Bati eman eta bestea potroetatik heldu. Jesus. Eta estutu ditu bolak zuku utzerainoia. Yeah! Ja. Makurtu dira minaren minez eta ikusiko dugu ies egiteko aukera duen. Alanek ez dakit. Baina Mildredek baditu arma batzuk ere. Haupa Mildred. Altxa. Bale? Eta finen lana. Jo, ez du erraz, Hau ez ez. Ez, Simoni botako dio, bega, Simon. Vale, ba. Tirengo de. Bateko aldea... 8, ai. Aha. 0. Ez dio ezer egin, arraioa. Ja bere giharren abiadura gutxitu da, moteldu da. Uzkurtu da. Zure txanda. Vale. Bueno, hauek iruk betiko modun jerrituko dute. Vale. Fin, akau arte. Eta orain bai aldea handiagoa da. Eta Mildredek zeituko da. Bat, bi... Iru, lau, bost... Eta... sei. Venga, ba. Oso ongi. Badakidantzan. Bale, 14, 9 aldea, baina asko baten kontra, 10 zutabean. Venga, ba. 7. Erretiratzeko aukera izan badu. Bale? Ai, amatxe ben. Erretiroan, epe jontzik. Zalantza dutea sasietara pasa daiteken biko kostua izan da. Txaron.
Eta zer dioten arauek. Ez du mugimendurik gastatzen, orduan bai erretiratu daiteke. Ados. Vale. Ongi, hori izan da emaitza. Ez dago gehiagorik, ez? Borroka gehiagorik. Ez. Bale, bosgarrena amaitu da, 6. txanda. Ai, nola komplikatu zaien, hortxe geratu da ira izorratuta, amorruz beterik. Eta suspertu direnean, ertzatu dituzte hortzak, eta baraiak estutu. Ara doaz. Ino. Emeretzi hiru. 16ko tartea. Eta orain bai, lehen 10ko atera da, baina orain 29ko horretan. Zenbat? 7? Ez. 7. Bai, 7. Bale, erretiratzeko aukera badu andereñoak berriz. Toma, ze? Ei, Orduntze, batatzea, hola? hori da, oso ongi. Oso ondo. Oraingoan ere, aurre hartu die, eta ziria ere bada. Izan ere, egan egin du gona azpitik, orpo bat, giratu duen momentuan, eta orpo hori igo da, Martinen kokotxeraino. Zaska! Ez gerekin, baina humildetzan herriko indartsuna. Ei, bai, gutxik gaindituko lituzke egoera hauetan tirada horiek. Bedenkatua Mildred. Bai. Eman! Hain zalantza dauket. Ez, ni finez dut mugitua, begira, pasatu zait, pasatu zait. Ez daukezu muitu beharra ez bezu nahi. Ja, hor geratuko da, jazta. Venga. Mekauta dau, baixo. Bota, zure txanda. Bai, venga, ba. Eta nik zein guet. Arriskatzearen, utziko ditut Simon eta Alan Finen aurka borrokatzeko. Eta Cyborg jongo da Mildred laguntzea. Vale. Ongi. Walkerren aurka. Vale. Bardoan berdin duta. Bederatxina. Bai. Ba. 0 zutabean, baina albokoa. 5 bederatzikoa. Bat! Toma! Begira nola aldatzen diren gauzak momentu batetik bestera. Lipar batean guazen aldatzera zauria, begira, kaskoa eta guzti. Erauzi diozue gainetik. Gaixo. Vale, bigarren... Bai, Alan eta Simon. Sortzi... hori, ere, 5 bederatziko zutabean. 7. Kale, ez tira aski izan oraingoan. Hor sasi artean ongi bermatu da fin. Bale, 6. txanda joan da. 7. Ojo, Erne. Bea, buruz buru, bat baten kontra. Martin, Mildreden kontra, bota. Nena. 0-6. Batekoa, zauritu du. Mildred. Bueno, nahi bazu eman. Bai, zauritu pendik. Bai, eman dio. Bale. Vale. Mildred, zauritu du. Eta orain, Walker Shibolen kontra. 6, Kenbi, ez, bueno, vale, ja esan dut hori, bederatzi, da baina tirada horrekin, vale, 0, osea, ez, areago, zauritu da erasotzaia, amigo.
Kenbi, Orduan hilda da? karo. Wow. Narratu hau, narratu. Buah. Bazikon Walker Siboldi erasotzea eta Siboldek altxatu du bere rastrilloa defentsan eta ez du ezerin behar izan. Siboldek bakarrik bere buruen sartatu du hor. Za, Oh my goodness. han gehitu da. Orain altxatu da frontoia eta irauli da burtsa. Jaun Andreok. Oh, nolan jarri diren gauzak. Venga, finen kontra. Bai, fin zein kontra dijo, Simonen kontra, no? Ez, osea... bai, ni botatzen ari nintzen, ezta? Bai. Bai, fin... Ez, baina... Lehen urbildu zaizkio? Orain nire... ez da ezer gertatu, bale. Bale, fin Simonen kontra. Bateko zutabean... 0-4, bota. Amar, kakazarra. Eta 0-4, amar da tiradarik txarrena. Bai ala. Ikusi, zer gertatu den, esaidazu zer gertatu den, esan. Izan ere, ez din, zaurituta dagoenez, urrengo zauriarekin. Zaurituta eta... Txak. Simon erasotzea eta... Alanek albotik eman dio bere bandolinakin behiz ere eta ezin izan du eutxi. Simon erasotu du eta amar bat tirada bakarra zegoen amarreko dadoan kalte egiten zion tirada bakarra eta atera da. Ez eta ukinik, hainbeste sorte, inoiz. Eman. Vale, zazpigarren, jazta, ez? Bai, zazpigarren txanda maitu da. Sortzigarrena. Bai, sortzigarrena, venga. Ni naiz. Baina... Ni naiz. Ez baina etxan. Bakarra geratzen zait. Jokalari bakarra. Gaixo azu. Orduan... Mildred. Amorruzea Mildred. Vale, Sortziko zutabean, bota. Ba. Sortzi, kakazarra. Imposible, Mildred kung fu arteetan, arte marzialetan, izar bat da, raioa. Bai. Listo? Hortxe bat eman zon eta... Zure txanda. Nere txanda. Bueno, horredon ja, herri guztia etxaiaren kontra. Hemen... Venga. Inguratuko dute guztiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 1, 2, 3, 4, Bai, bero, ematen du sortzirekin. Ja, haitxe. Hala, gehitu denak. 6, 10, 12. Bakarrik gehi bi. Bai, Mildred zartuta. Gehi bi, orduan 5-9 zutabean. Venga. Zazpi, a ber. Erretiratzen da. Eta... Zein erretiratzen da? Martin. Bueno. Vale, erre bat. Vale, karo, erretiratzeko badago hemen toki bat. Bai, bakarra. Vale, bai, hasta hor geratu da. Vale, bazuen aukera bakarra, bestela hilda. Osa, bestela zaurituta barkatu. Vale, listo. 9. txanda. Badaki ez duela irabaziko, baina alan eramaten ez badu ez du ordain saririk jasoko. Venga, Sibol. Lau gora. Venga. 0-4ko... Ona! Ondo zijonan. Zorabiatuta. Sibol. Zorabiatuta. Gaixoa. Jazta. Orain 10. txanda daude, 3 txanda garaitzeko. Eta ala nor dago, gorputzez gorputzekoan.
Ba, ez dute zauriture egin, Aguantatze bestik ez da gelditzen. Venga, zure txanda. 10. gaude. 12 oso urruti zegoen, baina ja gaude hor. Bai? Venga, ba, bai, eraso ingo diogu. Mildrezek ez dio eraso egingo? Txoin, eman daike buelta. Bat, bi, iru, lau... Bai. Metxe. Bai. Laxe, hola, bai. Bale, barduan... Lau eta lau sortzi eta 2 10, berdinduta. 0, baina 5 bederatziko zutabean. Hoi da. 5. 5. Zorabiatuta utzi dute, Martin. Oi. Bale? Bueno. Osongi. Ba. Amaitu da 10. Martinek ezin du ezer egin 11. hasieran. Eta amaieran zutik jarriko da. Eta bere txandaren ezin du erasotu, baina zutitu bai. Zure txanda. Orain Sibold ere zutituko da. Claro. Bai, baina amaieran. Amaieran. Vale, txoman zutituta da. Vale. Itxaron, lehen zorabiatu dugu, erasoa egin dute, ez? Mildrezek inguratu duenean Martin erasotu dute? Ez baino, Martinek zorabiatu du Sibold, gero. Eraso indio. Osea, igual zutik egon beharko zuken, hori da nire salantza. Nik uste zutik emarko lukela, baina ez dakit, igual trampaitzen nahi naiz. Ja, hor galdu dut. Bueno, erabaki nahi duzuna. Ez, zutitu. Gora aventura. Venga. Osea, zutituko da honen amaieran. Erasoaren ondotik. Eta itartzen, eraso etingo dugu. Bai. Berriro. Bai. Beraz. Botako hori txarra da zuentzat. Amar... Zutitu imarra nun. 0... AR, ez itxaron. 0 denez, eta asko baten kontra, amar da AR bat. Ez, erasotzaile guztiak erretiratzen dira bat atzera. Bueno. Bestela zen erasotzaileak aurreko zutabean zauri bat. Baina, askoren kontra. Bale, bale. 11. txanda. Eta Sibol altxatu da. Jarriko guztutik. Bale, Martin Sibolen kontra, venga. 14. 12. hasieran ja irabazi duzu. Ba, 3, atera da. 3, 14, 0 lau. Osea, 3. R bat. Osea, erretiroa, defentsan dagoena Silbol bat atzera nahi duzun tokira berdin du. Jazta, azken txanda. Irabazi duzu, izan ere nik ezin dut eraso. Baina amaitu txanda. Edo markatuko duzue, eta amaiera bat eman, edo bota, edo... Zer egingo duzu? Ez dakit, ja ezin dut Martin akatu ere egin. Bai? Igual... Bai, zaurituta da bala Martin. Ez dago zaurituta. Edo bai, ez... Ez dago zaurituta. Baina... Bueno, denak batuta, zuzara tiratzen azkena. Venga. Oida. Venga. Denak. Hemen etorri dira gure herria, akau dituzte gure lagunek, ez diogu bargatuko. Bea, 2 gora, bat eskuinera. 5 bederatziko zutabean. Ba. Ona! 2 bederatziko zutabean 2 zauritu duzue, Martin. Zas. Vale? Eta baina errenditzea egitzetzaio. Eta bai. Begiratu du albora eta onartu du egia. Egia da beti mingarri. Eta aitortu du
ezin duela gehiago. Eskuak altxatu, lantza lurrera bota, edo ezpata, eta ezkutua ere. Amaitu. Estena, Unai. Bueno, hartu dute herriko denak Martin, eta xerifari bialdu diote, stokaz lotuta eta ubelunez beteta, mezu bat bialtzen, ez sartu gure herria. Eta gero bizirik gelditu dien herritar guztik, tabernan ospatu dute, beraien etxaiak geraitu dituztela. Eta Alanek bertxok bota dizkie, bere hildako lagunei eta Mildredi. Ona! Eta hementxe gaurko estena adiskideok, norbait animatzen bada hurrengo estena jolastera, Unaik eta biok gogonez hartuko dugu. Altxa rolariak, altxa Unai. Bueno, eta hause izan da dena, bale?